Jon Jonak Greenpeaceekin eta Txernobil elkartearekin hainbat arlo jorratu ditu hondamendiaren inguruan, ekologikoa eta humanitarioa. Jon, egunon? Bai, egunon guztioi. Egun ere esan dezakegu Txernobil egunero daukazula etxean, ez da? Adoptaturiko neska gazte bat tarteko. Bai, urte askotan Txernobil elkarteko kideak eta babesle familia izan gara, udatan etorri dira umea guretzera, eta gaur egun beste neska bat daukago, beste bat 4 urte darauz hemen enkerra zizanetik. Eta hemen daukagu babestuta, adoptatuta, baina guretzean beste bat da familiakoa. Duzu ez da eskualde hura. Ez dut entzun, parkatu? Ongi ezagutzen duzuela eskualde hura, bertako egoera. Bai, ongi edo, behintzat ni Txernobil zentralen ondoan bitan egon naz, neurketa batzuk egin genduzan erradioaktibitatea, kontadore Geiger batekin, bitan, eta gero beste ni Ukrainian beste dozena bat aldiz edo egonda nago, beraz, behintzat eremu hori nahiko ondo ezagutzen dut, bai. Eta galdera da, Jon, 50 ostean industria nuklearrak nola eraman duen gaia, ez? Fukushima bezala istripu honek kezka handia zabaldu zuelako? Bai, nire ustez argi dago segurua, ez da ekologikoa ere, ez gaur egun badirudi ekologikoaren artean edo berriztagarrien artean sartzen dutela energia atomikoa, baina akats handiena arriskutsua dira, hor dago Txernobil eta hor dago Fukushima ere bai, baina gaur egun gaurko egoera dalata eta Ukrainian eta Rusiaren arteko gerra horretan ere arma gerra bihurtu da energia atomikoa eta zentralak. Edaki gogoratzen zarien edo, baina igez, otzailean, uste dut igezko otzailean ere, estampe berri horretan, sarkofago berri horretan Txernobilekoan dron bat edo dron bi estanda egin zuten eta zulu bat dago eta estankaitazuna kolokan dago. Esan jaso eta badirudi ez dala izuririk, erreaktibitate izuririk izan, baina, gerra arma bat bihurtu da zentralak. Eta beste alde batetik gaur egun ere, gehiago entzuten da, Zaporitza aldean dago beste zentral nuklear bat, errusiarra ez, ukrainiarra. Ukrainiak 3-4 zentral nuklearrak ditu, eta Zaporitzakoa Europako handiena da. 6 reaktore dago zan, eta momentu honetan gerra fronte. Txernobil elkarteko kide hoia, Jon Jona, barkatu arazo ditugula audioarekin, baina mila esker gurekin izateagatik, Jon. Bale, zuri, agur.